Iván Martín Delgado hain ospetsua den El Conquistador del Fin del Mundo programan egonda. Bertan parte hartu du eta 18 egun pasatu ditu Dominikar Errepublikan. Isolatuta oso gutxi jaten. Berak adierazitakoaren arabera, lata bat edo hori ere ez zuten jateko. Eta gainera, Iván Martinek alergia bat du. Irabazi ez arren Iván Martín Delgado heroia bihurtu da Gernikarrentzako zein Euskal Herriarentzako. Eta ikusi da berak ere Gernika lumo maite duela. Izan ere, programa batean, Aupa Gernike joiukatu zuen proba bat irabazi zuenean. Beraz, guazen gehiago ezagutzera Iván Martín Delgado. El Conquistador del Fin del Mundo programan parte hartu duen lehenengo Gernikarretako bat da, ea gehiago dauden, eta bere esperientzia anekdotak eta sufrimentuak zein postasunak zeintzuk izan diren jakinarazi ditu Izmendi telebistan. Gaurkoan, Iván Martín Delgado egon da gurekin Izmendi telebistarekin, hain zuzen ere, El Conquiseko protagonista gernikarra. Berarentzako zer nolakoa izan den abentura adirazi dugu, hain zuzen ere El Conquiseko parte hartzaile izan da eta bertan egon da gurekin. Hauesek dira Iván Martín Delgadoren hitzak. Iván Martín Delgado naz, gernikarra, da aurton Konkiseko 18. Edizioan egonaz. Da azkenien Konkiseko jarraitzaile izenaz hasi zanetik, oindala 18 urte hasi izan, nik 13 urte ukitzen ebazan, da akortan naz anaizik eta ni bizo ikusten gendule, ume batzu ginen, eta guretzako zan, oso programa divertigarriz ez da, igual ez ginen konstiente ze gogorra zan, edo ikusten genuen, da beti zaten genuen, jode, nagusize garen nien horra joan bigu. Da, urtiek eurrera joan ala, konturatzen zoaz bai, azkenien ze gogorra da, zema sufriuten da, zelako kondizioatan eta dauzen parte hartzaileek. Eta, hori, ja 18 urte egin da gero, ja esatezu, ostra, ja nazoan kastinera, eta lehenengo kastin egin eban oin dala 5 urte, 25-26 urtegaz, eta hori, azkenean, 5. hartuztie, 3. urtien bai egon nitzela aurre preselezion eta egon nitzen, eta azkenin kanpoan geratu nintzen. Baina, azkenin ekin da, insistidu, da azkenin ez da nik pesau izeti harren edo, azkenin hartuztien, eta urtoen izen da nire urtie, eta posik, oso posik bizi zen duten esperientzizegaz, eta hori. Iván Martín Delgado, Gernikako El Conquist programaren parte hartzaile bakarra zara. Azaldu zerk piztu zizun programa honetan parte hartzeko ideia. Irakurri dodanaren arabera 5 aldiz aurkeztu zara, eta oraingoan hartu egin zizuten. Bai, piloak oste jaten. Azkenien, ez da erreza, jente asko parte hartzen deu, 2000 pertsona bueltan doaz kastinera, eta 30-40 pertsona bakarrik hartzen dabez. Perfil ezberdinetakoak, eta azkenin igual nire perfilekoak gara gehizenok, ez da, gaztiek, kirolarizek, eta hori sartzen dabez, 5-6 azpi gure perfilekoak, holan mutile gaztie eta kirolarizek. Orduen plaza gitxi dauz eta jente asko plaza horren bile. Eta, insistidu injot, eta, azkenin sarize heldu da, eta, posik, oso posik. Zelako sentsazioa izan zenuen protagonista bat izango zinela esan zizutenean? Lehenengo hori casting egiten dozu ezta, da gero dauz horrazte batzuk urduri ezta, itxaroten zain zauz, ia deitzen batzuen edo ez, pasoa zen direktamente ez dotxue deitzen. Eta hor lehenengo deitzen dotxue, eta aurre zailkatu egiten dotxue ezta. Da zatetxue, zauz gitxi batzuri deitzu dotxuegu, baina ondino ez da fijo joango zarela. Eta beste 2 aste edo itxaron behar dozuz, notizi gehiago eukitzeko. Daia barriro deitzen dotxue eta esaten dotxue, hor segiduten dozule, ezta? Zailkatuen artien, ondi ez dala segurue. Eta, jazte zara, bakunan asuntuagaz, entrevistak, erropa probeu. Eta, ja gerota apurkeia barruen ikusten azte zara, ezta? Ondino ez dutxu esaten fijo. Orduen, gitxi gora bera, biajeu baino hilebete, 5 aste harina edo ja deitzen dotxue esaten,
basoa zela, eta imagine, ez da hainbeste urte honen atzetik ibili eta gero, kriston emozioa, urduri, eta horrazte zara esaten, noranoa, ez dakit dauz egun batzuk oso motibeta zauzela, ez da, joateko, eta beste egun batzutan igual bilurregaz eta dana, ia ondo entrene badozun, ez badozun ondo entrene, ia ze falta jatzun entrenetako, ia no gaztopeko zarenan, purrete, bueno, da gero ia egun heltzen danien, azken egunetan kasi loripez, ez da, bueltak eta hogera sartu eta bueltak emoten azte zara, ia hanse gaztopeko zaren. Behin barruan egonda, zer pasatu zaizu burutik? Eta zen olako sentsazioak bizi izan dituzu? Hau da, beldurra, errespetua, ausardia, urduritasuna... Lehenengo taxisek batzen dutzu betzien, ez da? Eta niri akortan naz goizeko lauretan batuzten taxisek, eta joan ginen urrengoan bile, jokin izen zala, eta ja basoaz, ez da, jenti ezagutzen zoaz, gero batu genuen Urko, batu genuen Bilbo, ja zoaz aeroporture, ja danak aztopeta zara, eta hor da, como que ja urduritasune, como que badoa zela, edo astuitxe zara, ja nervizioakaz, ez da, ja batu ginen hogei mutilan, kriston jaleo, danak superposik, emozion eta orduntxe motetxue abioiko bileti, eta horrik ustezu benetan norazoa zen, ez da, kasu honetan Republika Dominikanara joan ginen. Hori, imagine, hogei mutile abi batez sartunde, kriston alborotoa, eta ja itxuten azte zara, ez da, bestiri, ja ze perfiletako jentie, aber seinalan izen gero anabenturan, fuertie, edo, ez dakit, apurbete, ja, kompetentzize, kompetentzize, ez da, ia no kaltzun emon gerrian, eta, bueno, azkenin lagun kuadria baten moduen, ez da, ezagutzen ez tozun jenti gazbatze zara, eta orduntzetik aurrera ja, 24 orduek ja, batera. Nolakoa izan da talde lana? Beste parte hartzaileekin izandako tratua? Lehenengo egon ginen bakarrik mutilek, eta egiz izan, kriston tratu hona auki genu, superrondo konpontzen ginen, oso desberdin ginen danok, baina oso ondo konpontzen ginen. Eta gero ja abenturiaz izan nien, neskakaz batuzkuen, dago ginen, kasi 40 pertsona hor neskak eta mutilek, eta, batzukaz harreman hobie, beste batzukaz gitxi hau, ez da, azkenin asko gara, eta zinzu danogaz berbain bez. Orokorrien ni behintzet, oso ondo eroan naz danakaz, gero gehizen bat eta oin abenturatik kanpo, nire taldeko mutilekaz, mutiletan eskie kapitainen eskizen zala Andrea, oso harreman hona dekogu, asko alegintzen gara, ez da, oin danak batzen, planak eta itzen doguz, eta naiz eta azkenin bakotza Euskal Herriko punta baten bizi da, baina alegintzen gara elkarri ikusten, edo telefonoz berba asko itzen gu. Oin senti duten dugu, ez da, naizek izango ginen moduen, segun gitxi izen die, baina oso intensoak izen die, txarto pasegu, momentu txarrak eta ona paseguz, ez da, da hor dana batera ongara elkarri laguntzen, eta naiz eta egun gitxi izen, emoten dugu ez dakit kriston harremana indogule edo oso harreman estu egin dugu. Azkenien egote ziren taldein arteko pruebak, ez da, eta azkenien asko dau jokuen, 3 ekipo dauz, irabazten mazun kanpamento aberatzera zoaz, premisoa dekozu, jan itzen dozu, hoge baten itzen dozu lo, eta ja beste kanpamento bizeia dia arazoak, ez bakarrik ez dekozulako jatekorik. Nomineo inbier dozu, zure taldeko bat beti arriskuen egongo da, etzera joateko, eta inok ez deun nahi etzera joan. Orduen tentsio asko dau, eta gero ja zer esan duelo batan. Ja duelo bat erasoa zenien, ja da erdera esaten da moduen bida muerte, ez da? Galtzen bazun etzera zoaz, eta zure biziko ilusioa horra maitzen da, eta orduen tentsio asko. Niri guztetan jaten, hori tentzioa bizitzi asko guztetan jaten. Da, suertiuk gure taldien, bai nominetarako orduen, ez da, asambleara joan baina harina, oia gure hartin hitz egin un berroa, más o menos bakotzak ze idea dekon, edo nori nomineko daben, ze gaitxik, eta, orokorrin danok ulertzen genuzen nominazioak, eta ez du, kinolan arazorik bakotza beran kriterizoa aukideu. Nik argi eukineban, normalien beti nominetan da, ezta, ekipoko flojoenari edo pruebatan txarren da bienari. Nik argi eukineban, aparte de hori beste gauza batzu kontuten eukiko nebazala, adibidez, konbibentzien, ezta, nok aportetan dozten gehi jau, gitxi hau,
Ze bai, azkenin probak zer die, 24 ordutik ordu bete da probe, beste 23 orduetan kanpamentoan zauz, eta garrantzitsue da ondoan deko zunegaz ondoratie, eta elkar laguntzeko aukeri ukitzi horre, eta apoio bat eukitzia. Ez bakarrik fizikamente ondo egon edo txarto egon. Zein izan da egin duzun oztopo zailena? Ba, niri tokeu jatezen bi duelo itxi tokeu jaten, ez da? Lehenengo dueloa egiz izan ikusi neban nien ja jakine ban eitzen praktiketa aukine ban, orduen nahiko tranquil joan itzen. Banderin etope biergen duzen, eta hori izan igual preokupazioetariko bat, baina gero ilumarra ondo jakine ban eitzen, orden hor nahiko lasai egon itzen, baina ja bigarren duelo aukine bana Janir eta Jokinegaz izen zanolako tirolina luze bat, eta denpora asko gonbierri zen ginen sokin gainien, gero banderinetara heltzeko oso gatza zan, distantzia asko gonzan, da horten txino asko gonzan, ze azken ikuste zen zinela gai banderinera heltzeko, probene bazan gauza teknika desberdinik eta ez toztien izten nik nahi nebana hitzen, behar bada igual, lehenengo joan itxelako, eta eurek apurben nahi bien bebai, goti pike gehiago egoti. Orduen nik uste hori eineban bigarren dueloa izen zala duelorik gatzena. Da azkenin lortu neban banderin guztizek hartzie, eta izen zan, abenturako momenturik politxenetarikoa, emozionantienetarikoa, igual horregaz momentu bat zeratuko nintzen. Gernikako berriaren babesa sentitu duzu, proba bat irabazi ondoren gogoratzen dut, haupa Gernike esan zenule? Bai, hori zen zan lehenengo gunien. Claro, heldu ginen lehenengo gunien eta egin dozkuen, 20 muti egon ginen eta danon artien proba bat, eta totalmente individuala zan. Osa, irabazle bat, eta zaskuen irabazti garrantzitsu ezala, obviamente, eta azkena ez izetie. Eta hain biergen uger, 300-400 metro do, eta ni ugerrien ez da nire fuertitarikoa, orduen zan, hau prebi ez da niretzako. Baina, bueno, hasi zan prebie, da ikusi nahan 5garren, 6garren noala, eta aurrera ineban, gero soka batetik egon bierginen, matematikako eragiketa baten biergenu, lehenengo lataran eban, eta hor ja klabi izen zan, aurrera ineban, da bestiri bastante distantziatan anotzien. Eta lehenengo gunin ja, lehenengo ikurrin hartzi lortu neban, eta hori zen zan, eneban sinesten. Eneban sinesten zegoen dino gaba batein barik bertan abenturan, ja ikurrina batega zegoen itzen, da zana maia zer da hau, oza... Ezin hobeto hasi zen abenturin niretzako, eta gogoratu nintzen Gernikegaz, nire kuadrillegaz, familizegaz, negar pilloa ineban, eta izen zen, momentazo, beste momentu... Inoz ahaztuko ez duten momentu, bet. Badakizu jentie, karo ez, arazoa zenien ezin dozu ezer esan arazoa zela. Baina, bueno, azkenien urbileko ari bai familizeri eta bai kuadrilleri, nik behintzet konteo inotzien. Orden zauzan, eta badakizu eurek egongo dira pentsetan joan, egongo da iban, zetan ibilko da iban, da ni pentsetan eban nien, bai familizegaz eta bai lagunegaz, emozioneo itzen, eta horrek ingerra sentiuten ebazan. Ez da esaten, ni gaitxik ingot, baina bai eure gaitxipe bai. Gero eurek ikusten da binin telebizioan, eurepe nitaz arro egoteko, eta eurepe disfrutetako ni han eitzen abienagaz. Orduen bai igertezu hori ingerra, Gero izen da, lokura bat izen da. Gero ja telebizioan ikusi zanien bertan nahuela, azkenien jente asko zagutzen dut, eta badana ikustetxo telebizioan, dana mesuek, argazkize, pantaileri argazkizik atata, pilloa mesu, benetan izen da, esantzati danari erantzun dotzati, eskerrak emoten, eta oso pozik, ez da, azkenin ikustezu jentik zelan bizi zen deuen norberan abenturiese, ni telebistatik ikusten nabil, nik badaki ze pasedan. Orduen nitzako bazta ezer barriz ez da, zen ni badaki ze pasetan dan, baina ikustezu jentik zelan bizitzen daben, eta azken eurek emotetzi esentzue, norberakan indabenari edo, eure jartzitxe hori toki edo balorie eurek lagunek, familizek, ezagunek, inguruko danak, emotetzi hori balorie, ez da indosunan balorie. Azkenik Gernikarra izen da, eta abentura politxe inotelez, danak eukitez zuzara favoritoa. Baina Gerniketik kanpo, ez ezagun askok idatzi doztie, edo kaletik eratu doztie esaten hori nintzela favoritoa. Eta gero ikusi bien izenan amaitu zen abenturi, ondino gehiago, ez da Joselako penie, guretzako zeuzinen irabazlie, eta, bueno,
peniegaz, ez da, maitxezu zelan, nire abenturia maitxu dan modu egaitxik, gero ikustezu jenti zenbat disfrute da ben, ez da, norbera bertan ikusten, eta zatezu, bueno, horregaz geratze zara, eta hori. Baloratu ezazu abentura? Nota bate jarri bier baten, nik egin dotenari, bitxo, ez dakiz, nota jarrika honotzen nire abenturieri, baina ez neban aldatuko esebez, egin doten esebez, esan doten esebez. Orduan niretzako hori da, amarrekoa. Zezu alzara, joan ara abenturara, super prepareta, pilo bat entreneta, baina edozein duelotan aldozu galdu banderin bat, edo galdu barik aldotxo irabazi, alzara joan etxera edozein momentuten, eta geratze zara, como, joder, gehiago eitzeko gogoakaz, ezta? Ni bai geratu naz gehiago demostetako gogoakaz, edo fase gehiago bizitzeko gogoakaz, baina, bueno, egin dotena azkenien, eske hori da, badinotu, eske neban ezer aldatuko, eta oso posik eta oso arrona hoinikoagaz. Orduen, nota bat jarri bier baten, txartu dago esatie, baina 10etik hurbil egongo zen notie, bai. Zure ostean egon diren probak, kideak eta bar, nola ikusi dituzu? Pika asko gondi ez, azkenien kontuten eukibida zelako kondizioetan gauzenan, jamarik, moskitxoak, loinbarik, orduen azkenien zauz maz susceptible, no? Ez dakit gauzak asko begila afektetatxue. Ni suerti eukiot eta lortu dote tranquil mantendu eta da arazorik ez euki jentiegaz, ikusi die pika asko ikusi die jentien artien, berba txarrak, kompetiuten zauzela gainera prueba asko die de kontakto, ez da, adibidez tronkoala, eta zure lagune edo zure ezagune da ja beste ekipokoa, baina gero, zuk irabazi nahi dozu, gauz asko dau jokuen, orduen ja astu itxezara horregaz harremanagaz, da sakatu bier batzasun sakatu ingotzazu, zaratain bier batzasun zaratain ingotzazu, baina, bueno, nik izateten moduen azkenien bertan jokuen pasetan dana bertan geratzen da, edo geratu bierko zan, eta listo, bai, egon die pikie, zaratak, eta berba eskaz asko, guk euki genuen, bai, adibidez, 3 kapitan eukiguz, eta arantza heldu zanien, bueno, azkenien oso desberdin esan, gugaz konpareta oso desberdin esan, beran jarreri ez jakun guzteu, gu azkenin ginen kompetitibo hauak, edo berak guk uste genuen berak asko begeizago emon albala. Orduen beran erruz edo, uste genuen beran erruz prueba batzu galdu gen duzela, eta azkenin gu goten gero arriskuen, gero gu joaten ginen duelo atara. Orduen horre bastante pike egon zan, diskusioak egon ziren, berba motz asko egon ziren bai, naiz da gero, barkamen askatu, eta, ja, oine ez da pastan ezer, eta harremana oine normala da. Bai, pike asko dauz, hori topetan dabe, eta kondizio oso txarra die, eta normala da pikik urtetia. Nolakoak dira Julian Jantzi eta David Soto? David eta Julian, danok ikusi dugu moduen, han abenturan die, azkenien da, abenturi da gogorra, eta haurek itxit nabe ondino gogorra hau, ezta? Ze azkenin nahi da behatara zeure txarrena, azkenin telebistako programa bada. Orduen apurbete saltzi egoteko eta haurek itxitzuena da zizaini sartzetxue. Bardintxo erabaki hartzezun, beti txarto gongo dela hori erabakize, da beti izango txu eta segaitxika, da segaitxik ez besti, eta zelan indozu hau, da zelan indozun besti. Orduen hor, euren papela ondo itxen dabe, ze askotan te sakan detuz kasilla zer dela esaten da moduen, eta azkenin jentieri hori da guztetan jakona, telebizti ikusten da benien hori da guztetan jakona, goti saltzie, jentia sarratzie, jenti sarata itxie, eta gero hortik kanpo ezagutzen dozuz, eta bi pertsona oso jatorra ez teko zer ikusiri telebiztatik ikusten dena, eta gero benetan eurek zerakoa dien. Así que, euren papela oso ondo itxen dabe, eta lortu itxen dabe eurek topetan dabiena. Kontatu abentura bukatu zeneko sentsazioa nola gogoratzen duzun? Arduratariko bat, edo igual ardurarik handizena zan, jatekoa. Zenik piloa jateot, ni hemen 2 ordu nau jamarik, eta ja goze ziltzen hau, da zaten handan zelan aguanteko dut. Asko sorprendidunaz, azkeninan lehengo 3 egunetan eskenun sartu ez zebez agora, 0, eskenun jan ezer, eta zaten bainaz goze, segaitxik, azkenien zauz, loin bari zauz bebai, orden da, como que gorputze prioridadi jartzen duzela, lehenengo azan deskantzu eta loitxia.
Gero ja zeginen ja loitzen, ja orduntxe bai sartzatzun, ja gozi egeiz jau. Bai, eske jaten genuen egunien de media, atun lata erdi, lata bat asko jota, eta, bueno, gero ja irabazten bazenun da premisoa aukitzen bazenun, premisoa, baina bestela moteskuen sakuen egotezin 14 lata. Eta 25 egundeko duretan deuz programiek, orduan ez dutxo moten lata bajateko egunien, da zatu, gorputze zelan eusten deu, lata erdi janda. Injarrak atatezuz, edo nundik atatezuz, injarra gaina gero nik eukinan beste arazo bat, nindikot alergi raro bat, da ugaztunen aragize ziojan. Eta premiso asko ziren, bai txuletie edo bai pernillen tortille bejarrizkoen, nik ezin eban jan, orduen ja berez gitzi jaten badan nik ondino, gitzi hau jan eban. Baina, bueno, azkenien soaz ilusio bategaz, helburu argi bategaz, eta ez dakit da, como que buru eta gorputze bize bat itzen dabela, eta eutzi itzen dozu. Osa, eutzi itzen dozu alda moduen, eta, bueno, jamaripe gorputzeke sorprendidu izte, gorputzek azkenien ez da egin nundi, injerrak ataten deuz, gero bitxu zelako pruebak eta zelako dueloak egin dugu zen, jamarik, bai. Zeintzuk dira bizi izan dituzun momentu onenak edo momentu txarrenak? Txarrena eroaten dotena, neban jakingo gauza konkretu bat esaten, baina txarren azken iritzago izen zen, zelan joan bierri zen itzen abenturatik, gura izango neban abenturatik joan duelo bat galdu dotelako, beste pertsona bat ni baino bi izen dalako, eta listo. Baina ez da izen holan, azkenien gaixori jarri nintzen, kalentura altu eukin eban, eta ospitxalera eroan doztien, proba batzuk eitzen, eta gero jarraitzeko asmoagaz. Baina, bueno, medikuek ikusi dozten, analitika asko indoztie zen, salmonelosis eukin eban, birika eta bakteria bat eukin eban gorputzien, eta medikuek erabaki ban, ezin nitzela ospitxaletik urten, da ezin dozten alti emon. Dago nitzen laugaban ospitxalien ingreseta, eta sin duda abenturako txarrena horrek laugabak izen ziren mobil barik, inkomuniketa, oso gogorra izen zan, ezta? Ze horre denpora askoeko zupentzetako, esatezu, zelan amaitzuan irabenturie, inoiz ez tozu espero lan amaitzi, ezta? Nik espero nean irabenturie edo irabazten, edo konkiz irabazten, edo dueloren bat galtzen. Eta onena, egin dotezen harremanakan, bai. Egin dotezen harremanak, obviamente, baian bizi zen dotezen momentuek, ez da? Bai ikurrinen alelengo gunien, edo dueloak irabazten dozu zenien, edo pruebak irabazten zenien ekipogaz, daspatzen dozu zenien. Baina oinamen, azken hori ja pase da. Da nik oinamen dekotena da, nire taldekidiek egin doten harremana, azkenien anai batzu moduen eraten gara, eta... Da bai, eurekaz pentsetan duten bakotzien barre batek urtetazte, ez dakit, bai, eurekaz geratzen az, ez da? Osa, handik eroan duten politzena, harremanak. Nola sentidu zinen zu abentura bukatu zenean, zuretzat abentura bukatu zenean? Abenturie lehen esan duten moduen, ospitxalin amaitzuran irabenturie, eta ospitxalin nahuela esan doztien, ezin dutela jarraitzu abenturan, eta, deskantzetako, eta konkizolako gala, eta azkenien faktore asko dauzela ezin dina kontroleu. Eta hor, zer sentiune ban, kriston penie sentiune ban, egarpilloa ine ban, baina, gero ja ordu askoan ospitxaldien, epor asko pentsetako, eta zinitzen apurbete, repaso bat eitzen, ez da, nire abenturien repaso bat eitzen, eta hor konturatu nintzen, segaz geratu bierna zen, horrekaz 18 egunekaz geratu, bizi izen ebazan momentu horrekaz geratu, da purbet konsoletako edo balizo izazten. Gero Gernikera zatoz, ezin dozu ezer konteu, ni zizkoin etornitzen, ospitzain lagoa pase da gero, disimule egin behar dozu hori bai, ez da? Azkenin ahul zatoz, baina ni tornazon dino, beste guzti, baino ahul lau. Eta honek zeiek izen die, zeiek, ni maiatzin amaieran ja abenturatik kanpo geratu nintzen, kasi inori zer esan barik, jakin bien familize jakiman, eta lagun batek edo bik jakin bien, niren lehengo neska lagun epe jakiman. Baina hori gordeti, hori sekretu gordeti izendan niretzako gogorra izen da. Eta ikusi zanin ja zelan amaitzunean abenturie, ja hor sentiunean, pisu handi bat kendunean
gainetik egiz esan, naiz da barriro hori penie sentidu, pisu handi bat kendu neban gainetik. Behin, abentura bukatuta, nola ikusi dituzu beste episodio guztiak? Azkenin ez da desempatie, bizeri garaien moduen, bizeri emontze ikurrinie, bizeri emontze permisoa, eta aurton inoz ikusi izan moduen, irabazle bi egon die. Orduen, baina horretaz aparte, nik azkenengo horrek zazpi episodioak pena itxelagaz ikusitez, ikusten agazan pruebak, eta zaten bitxu zer nabilen galtzen, eta egiz jaten baten, finalin ikusten itzen. Ikusitxe unifikazioa zelan joan zan, nik zue eukinean, orduen ez dut uste nomineko ostien azkenin hor dano batera Alcatrazen egon ziren nien, zue eukiko genuen, zuen nire eskerri zengo zan, orduen ez dut uste nomineko ostienik, da ni finalin ikusten itzen. Da gero jaben finala ikusitxe, pilloa guztiaten finala, eta seguramente hori lehenengo banderine uretan tope bier zana, errez edo nahiko harin topeko baneban, aukera asko eukiko nebazan, lehenengo heltzeko eta ikurrini irabazteko. Azkenin Jumarra asko injot, eta Jumarrin truko asko dauz, truko gehiena badakitzez, eta nik usteot horre gongo nintzela ikurrini gernik erakarteko. Baina, aurton ez da izen posible, eta bate jakin datorn urtien barriro alegintzen magaren, eta ia behingoz gernikera ikurrini ekartzeko gaina zen. Beraz, irabazle ikusten zinen? Bai, holan da. Sinceramente, da ikusitxe zelan joan dan abenturie, nik usteo finalera helduko nintzela, eta finala irabazteko aukera asko ukiko nebazala. Gero, bitxu, arrutik espantope banderine, eta arruti oso fuerti izan, arrutik Jumarra itzen ondo daki, da lehenengo banderin hori espantopeu, niri bardinalko jaten paseo, horregaitzik esan dut, lehenengo banderine jokin egaz batera edo ainiz egaz batera hartuko baneban, aukera asko ukiko nebazan ikurrini irabazteko uste honik. Abenturaz gain, bestelako kirol mota batzuk egiten dituzu, adibidez, crossfiten zaude maizu bezala, edo masajista bezala, hobeto esan da, eta hainbat kirol praktikatzen dituzu. Iban konkisetik aparte, da oso kirolari zenaz, eta danetarik itxi guztetan jate. Bizi guztizen zier, jote gaztetan futbolera jolasten eban, gero ziklismora pasen itzen, barriro futbolera pasen itzen, danetarekin jo, frontenis, gero mendilasterketak, obstakuloan karrerakonek Spartan Race eta holakoak, gero crossfitegaz hasi nintzen, danetarik itxi guztetan jate. Ez da, itoin benik crossfite itzen dut, baina ez dut itzen bez crossfit olako helburu zehatz bategaz, ez da ize kompetizioarako. Niri guztetate kirola egin, kantzeu, izerdize bota, nigaz fizikamente ondo egon, da gehizen bat burue despejetako ondo torteate kirola. Eta naz pertsona bat, erdera esaten da moduen, me apunto a un bombardeo. Osa, bai kirolatan eta bai kiroletik kanpo, edo zein plan, edo zertara apuntetan az, azkenien bitxo apurre filosofo imine, bizize bat baino ez dau, eta edo aprobetzetan gu topera, hemen ez dakigu nosarte gongo garen, eta nire filosofize hori da. Danetari probeu, disfruteu, jenti ezagutu, eta hori, iketekiten lo bailau. Eta oin momentuen masajista moden eitxe holan, hemen CrossFit Gernikan dekote nire konsultatxue, eta gero joaten azbe Euskaltel Euskadi txirrindulari taldi egaz. Eta, bize konpaginetan dotez, apurrete amengo rutinatik urtetako, taldi egaz urtetan az, gente ekipo oso majoa dekogu, leku pilloa ezagutzen dugu, ekipo baten parte zara, eta horixe. Horen ostean, Iban Martin Delgado ezberdin bat bueltatu da Gernikara, bizitzan nola eragin dizu abentura honek? Azkenien handi zatoz, ez da, eta handik hainbeste penuria eta hain txarto paseta, emoten dugu, gehiago baloretan dozuzela gauzak, baina hogeta nietzako 18 egun izen ziren, orduen zatozin igual pentsetan dozu hori, gero harino itxute zara amengo bizitzara, eta aldatu jate bizitzez, oin azkenien programa hau asko ikusten da, Euskal Herri mailan pilo bat ikusten da, eta oin
personaje ezagun banaz, Gerniken lehen jentik ezagutzen dozten, bain Gerniketik kanpo noa, eta jentik ezagutu itxetxu, kaletik geratzetxu, da orduen azkenin hori niretzako gauza barri bada. Eta, ara joan baina nina joakin eban ze paseko zan, eta bain, hor gabiz alik eta hobien eruaten, eta hor zentzuen bai aldatu jate. Baina, bestela bizitze ikusteko moduen ikuste lehenko bardinegaz jarraitzen dutela, eta hor zentzuen askorik ez jatera aldatu. Bai aldozuz balori igual gauzak, ez da, edo badakizu momentu txarratan, oso txarratatik kapasa garela urtetako, eta, ilusioa bat badekozun, azkenien ilusio helburu olako potente badekozun, lan einge eta amorerik eman gabe, ezta, azkenien edo zer lortzeko gai gara. Eta amaitzeko, nun ikusten duzu zure burua etorkizun batean? Ez jate guztetan askorik ikusti urrunera behitzutie. Naz gehiago egunin bizinaz, eta ez dakit datorn urtien nun egongo nazen, eta ez dakit, hoi momentuen holan gudo jarraitzu, bizizegaz disfrutetan, nire lagunekaz disfrutetan, lanien disfrute bitxo, topeo lan bat asko guztetan jatena, eta ez dakit ametik, eta 10 urtetara nun egongo nazen, ez dakit nun egongo nazen egiz izan.